Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Ziztada eta Erlantz ezagutuko ditugu. Reggae, rap, jungle eta dub giroetan datorren bikoa. Nire mezuek ziztatu dezaten nahi dut. Zapalduak garen enean, isildu nahi gaituen horri ezetz. Babestuak sentitzen garen unean, elkartasunari baietz esanez. Arratsaldeon Irune, Arratsaldeon. Arratsaldeon Erlantz, eta Arratsaldeon Ziztada eta Erlantz. Bai. Hemen elkartu gara argitaratu zuen azken argiak diskoari buruz hitz egiteko, zuen musika bidean argitaratzen duzuen bigarren diskoa. Hasteko, nola sortzen da taldea, noiz elkartzen dira Irune eta Erlantz? Bueno, Arratsaldeon, gu gara Irune eta Erlantz, esan bezala, Ziztada eta Erlantz taldekoak, eta azkenan elkartu ginen biok musika berbera entzuten dugulako, eta Erlantzek bauka kolektiboa deitzen dela Jaraldeko Sound Sistema, Amurriokoa dena, eta ni hasi nintzen joaten haien jaietara, eta bagenekien nik ere abesten nuela, hasi nintzen abesten 16 urterekin, eta Jaraldekoko kolektiboak eskaini zidan aukera haiekin abesteko jaietan, eta hortik ezagutzen hasi ginen, eta Erlantzek eta biok hitz egin da, egin dituen abesti batzuk Jaraldeko kolektiboarentzako, eta sortu zen proiektua disko bat egitearena, eta gu biok batera hasi ginen proiektu horretan lanean. Horrela iritsi zen, orain dela 2 urte inguru, Egun Hotzak izeneko lehenengo diskoa, ez? Disko horri esker, pixkat Euskal Herritik ibili zarete kontzertuek eskaintzen, imaginatzen du Taraban, Aiaraldean ere kolektibo horri esker, Bilbon ere emanaldiak nagusiki. Ze oroitzapen orain dela pixkat atzera begira disko horri buruz, ze oroitzapen dituzue? Egun Hotzak izan zen disko bat, igual ateratzela bastante automatikoki, nik banituen letra batzuk idatziak lehenagotik, eta disko atera eta izan zen pasada bat, egon ginen 2 urte, 2018tik 2020ra kontzertu pila bat ematen, ia asteburura ematen genituen kontzertuak herri ezberdinetan, esan duzun bezala batez ere Bilbo inguruan eta Amurrio edo Aiaraldea inguruan, baina berehala hasi ziren beste herrietako gaztetxeek deitzen eta Euskal Herri osotik mugitzen egon gara. Ez da estilo tipiko bat, gainera emakume bat holtza gainean, 2 urte hauetan oso ondo. Ziztada Erlantz definitu barko bagenuke, reggaea, rapa, junglea eta duba esaterako, ez? Bai, azkenean ezagutu ginen hori reggaea entzuten eta reggae dub, hori reggae baina elektronikoa egiten hasi ginen. Erlantzek ere egiten zuen lehenagotik produzitzen zituen bere baseak, eta da gehien gustatzen zaiguna, baina gero egia da beste estilo batzuk, rapa, junglea ere erabili izan ditugula. Baina horrelako katzeko reggae dub estiloa. Gero sakonduko dugu gehiago musika estilo hauetan eta batez ere disko berrian, baina esan daiteke lehenengo diskotik bigarrenera badirela gauz berriak, sartu dituzue beste erabateko baseak ebai, beste instrumento batzuekin ere jolastezue baseak egiterakoan, beraz aberazten doa zuen musika esan daiteke, ez? Instrumento berriekin, melodia berriekin, aurrera beti, ez? Bai, justo orain dela gutxi erosi egin dut sintetizadore berri bat, sintetizadore txiki bat. Eta horrekin aldatu dugu pizka bat estiloa, egiten ditugu abestiak pizka talaiagoak edo melodikoagoak. Egun Hotzak disko igual izan zen raperoagoa edo, nire letretan behintzat oso zuzena eta ahotsa monotonoa, ez? Eta bigarren diskoan egia sartu ditugula melodia berriak, instrumentu berriak, guk ere aurrera egin dugu, aurrera pausu bat egin dugu kalitatean, nire ustez, eta egon da hor diferentzia. Ikasita lan, sartu orduak zure logelan, ez izan denborarik zure gauzetan pentsatzeko eta egiteko plan bat bizen batetan, kapitalismoaren mesedetan, esklabu izatearen kondenan, bizi osoa hipotekaren menpekotasunean. Ta zurekin beste milaka gaude, inorrez da bizitza baten epaile, esklabutzaren bermatzaile direnei. Hau da gure protesta zuentzako fest, sistemaren
Erlantz, zure kasuan, zen musika tresnekin sortzen dituzu baseak, zen musika tresna erabiltzen dituzu? Ba, nik gehien bat, FL Studio programanekin egiten dut lan, nire portatilean. Eta bertan pluginak erabiltzen ditut, soinu guztiak egiteko eta melodiak egiteko. Gero, soinu horiek esportatzen ditut pistetan eta banatzen ditut bomboa, kaja, pianoa, eta bakoitzari bere efektuak sartzen dizkiet. Reverba, delaya, eta maila analogiko batetik pasatzean soinu berezia lortzen dute. Azkenean, zuzenean egiten dudana da, etxean egiten dudan lan berea, baina zuzenean. Delayak eta reverbak, efektu guztiak sartzen ditut momentuan, eta diska grabatzerakoan sartzen ditut eta grabatzen dut kanta, bertan egiten dut momentuan. Zure kasuan Irune, ahotsak sartzen dituzu kantuetan eta letrak ere egiten dituzu, ez? Bai, hori da. Normalean Erlantzek bidaltzen dizkit berak ekoizten dituen baseak, eta nik jartzen naiz igual entzuten basea eta apur bat zer datorkidan burura sartzen dut problematika sozial ezberdin bat, edo batzuetan ere ez du zertan hori izan behar, baina burura datorkidana. Eta gero gehienetan izaten da Erlantzi bidaltze audio bat, Amurrio eta Bilbo igual distantzia horretan, aber zelan ikusten duzun hau, eta bidaltzen dut audio bat, eta ikusten dugunean ja ondo dagoela, joaten gara estudiora eta grabatzen dugu edo demoa edo emaitza. Aipatu duzu letretan problematika soziala aipatzen dezutela desente, eta batez ere frase batekin geratu naiz, musikatik kontzientziak piztera, o behintzat musikatik kontzientziak indartzera edo behintzat zerbait esatea kantuetan, ez? Bai, nik ere uste dute hori musika dela oso instrumentu polita eta erabilgarria arazo edo problematika bat azaleratzeko momentuan, zenbat jendeek ikusten zaituen, publikoari zenbat gustatzen zaigun ere musika entzute eta kontzertuak ikustera joatea. Orduan badela egoera oso interesgarri bat nik sentitzen dudana edo sufritzen pairatzen ditugun problematika horiek azaleratzeko publikoari. Eta batez ere zure kasuan Irune, emakume bezala, gazte bezala, langile bezala eta prekarietatean bizi den gizarte baten ahotsa bihurtzen zara, ez? Bai, claro. Bai, justo emakumea, gaztea, langilea, baditugu problematika batzuk, pairatzen ditugunak egunerokotasun batean, eta ere bai izateko emakume askoren eta langile askoren eta gazte askoren erreferente moduan hartzeko. Eta badaudela ere bai reggae munduan emakume oso gutxi ibiltzen direnak honetan, orduan garrantzitsua iruditzen zait irudi hori izatea ere bai, eta problematika horiek ez dakit azaleratzea eta jendeak ere entzutea. Azken batean, igual, esan daiteke reggae askotan lotzen dela festarekin, ez? Eta zuen kasuan uztartzen dituzu alde batetik reggaearen festa, aipatu duzuen bezala, baina bestatean ere letrak ere gainera dira. Eta hor badago beste esaldi bat zuen promorrian aipatzen dula subgrabeen garrantzia indarrez eta amorruz pixkat kantua bultzatzeko, ez? Subgrabea beti gora, ez? Bai, azkenean dub eta reggaea subgrabeak ditu oinarri. Orduan, da oso importantea gure estiloan, ez? Horregatik, gu ere soinu sistematik gatoz, eta soinu sisteman importanteena da subgrabea, non libratzen du guztia, ez? Bai, subgrabeak ematen dio kriston indarra letrari azkenean. Da, aztea igual melodikoa eta sartzen denan subgrabea, ez? Botatzea zure parrafada osoa, eta ez dakit, ematen du, estilo bat indar pila bat duena. Beraz, esan daiteke disko ilun bat dela, baino argi izpiekin? Bai, hori da, apur bat diskoan azaleratu nahi dena, ez? Dena ez dela hain iluna, ere badagola itxaropena, badagola argizpi bat, azken argia horregatik
du izena diskoak, eta bueno, jendeari ere apur bat positibotasun hori emateko, ez dela dena hain iluna. Diskoak kalatzen duzue eta Upak elkartearen bidez, deskarga librean deskargatu daiteke Upakaren webgunetik, Bandcampetik eta beste bat plataformetan, eta gero ere formato fisikoan. Bai, guk uste dugu ere bai denok dutela eskubidea, ez, disko bat entzuteko dohainik, eta gero ere badagoela, igual beldur hori, igual dohainik jartzearena eta ja jendeak ez erostea zure diskoa fisikoan edo, baina ez da hori gertatu, beti egon da jendea hori ordaintzeko prest eta taldeak laguntzeko prest, eta Bandcampean ere adibidez badaukagu online inork dirua sartu nahi baldin badu, 50 zentimo zein 10 euro sartu ditzakela, orduan hori. Hartu ditugu piak, bai jende asko deskargatzen duena dohainik, baina jende askok ere laguntzen gaituena eta erosten diguna diskoa fisikoan. Por un minuto voy sonando como lo siento. La música nos pide a veces cambiar de rollo. Melodías que ahogan, rompo la cuerda del miedo. Ey, ¿cómo voy a juzgarme si no me conozco? Tienes público, pero escribiendo estás tú solo. Tengo que escucharme, creerme el rollo, el bolio, cuenta partes, lo demás lo escondo. Nire ahotxe, alaituko dituzte, abesti solte, betetako hainbat urte. Esan daiteke hemen Euskal Herrian orokorrean igual mundu mailako efektua izango da ere, baina reggae giroak gora doazela. Jende gazte belaunaldi batek hartu ditu bandera bezala eta ari dira sortzen taldeak eta egitasmoak Euskal Herri txoko ezberdinetan, eta hemen Bilbon inguruan ere batzuk ezagutuko nituen nahiko proiektu NTV-ren kontrako kantarekin, Piztu Bilbo itzali NTV izeneko kantarekin. Hor zu agertzen zinen, agertzen zen raperu ere, Gatom eta Zuaia bezalako artista pixkate ezagunagoak ere baziren, Aiala, beste egitasmo batzuk, beraz hor jendea olako giroetan, ez? Bai, justo Piztu Bilbon agertzen garenak gara badaramagunak ja 2 urte edo are gehiago hemen Bilbotik zehar jotzen eta ja lagunak, eta bai, abesti horretan elkartu ginen justo kolektibo hauek garela denak oso ezagunak, baina badaude ere bai ez ezagunak direnak eta sound system mugimendua asko zabaldu da, batez ere Bilbo aldetik pila bat, baina Euskal Herri mailan ere esango nuke asko, eta publikoaren aldetik ere bai, jende pila bat jaietan, igual 10 euroko sarrera eta betetzen da sala, zentzu horretan garrantzia asko lortu du mugimenduak. Azken galdera bezala, oraindik ez dakigu etorkizun gertukoa nola izango da, noiz itzuliko diren kontzertuak, dala pixkat musika hau entzuteko leku egokiena, diskoak ondo daude, baina olako lekuak, festak eta sesioak eta askoz gorago egiten dituzte kantak handiagotuz. Zer lortu nahi dezute disko berri honekin, agian orain arte ez duzutena lortu, zer helburu dituzue disko berri honekiko? Helburu igual zabaltzea, Euskal Herritik kanpo jotzen hastea, jende gehiagok ezagutzea, baina batez ere kontzertuak ematea ahalik eta gehien, jendeari mezua luzatu, musika ere zabaldu, eta apur bat hori, jendeari igual kontzientzia piztu ere bai, edo hor geratzen direnak apur bat itzaletan, ikusi errealitatea zein den, eta ez dakit. Azkenean zabaltzea ere igual pizkat zaila da Euskal Herritik ateratzea, gehien bat euskaraz bestiak dira. Baina, izan ditugu ere kontzertuak Mallorcan eta Madriden eta... Bai, justo azkenengo diskoan atera dugu librito txiki bat portadan, eta badaudela letrak itzulita erderaz, gaztelaniara, eta ematen diogu aukera bat, igual euskeraz ez dakien jendeak ere ulertzeko letrak, eta jendeak ere asko eskertu digu. Gu asko gozatu dugu diskoa entzuten, eta orain gehatzen zaigu pendiente, epe labur batean, agertoki gainean, edo festa batean ikusteko aukera, Ziztada eta Erlantz. Eskerrik asko gurean izateagatik, eta segi lan. Eskerrik asko. Lina Sound System den zineken, Ziztada Erlantz en contra del system. El dinero no va a parar que esto salga bien, against the market of